zaudete hemen etxerita, zer egin behar duzu orain? Bazkaldu. Ikusten dugu hemen gazte asko dagoela bilduta, ze bazkari da bau? Kuadrilla txikien gunekoa. Eta gaurko gunean zer egiten duzu zuek? Kuadrillak, juntazitegea, eta bazkaldu itea da gauza asko iteitea. Festa. Zer da, lagunekin egoteko guna? Bai, batez ere hoi. Adibidez zuek, zenba zarete kuadrillan ba? 10 neska batera ez alda oso arriskutsua. Bueno, igual bai. Txintxoak zarete? Bai. Zer moduzko daude makarroiak? Onak. Eta gaurko ze asmo duzu, ez egin behar duzu? Gero, txiribitukin jolasak eta gero apar festa. Bai. Gaurko guna berezia da zuentzat? Bai. Zergatik? Gure launakin ibiltze gehalako. Bolerazko fikzioa. Eta gaurko ze asmo duzu, zer egin behar duzu? Fiesta. Ikusten dugu hemen mutil kuadrilla handi bat zaudetela, zenba zarete ba kuadrilla zuen? Ezagit. 14. Eta nola moldatzen zarete ba guztiak geratzeko eta? Ondo. Eta gaurko ze asmo duzu? Bazkaldu eta gero txiribituko joku doan jolastu. Ire izena hizkuntza eta herria, Euskadi da euskaldunona berria. Gaur zuen eguna da, gazteon eguna, nola ospatuko duzue? Pues, oain bazkaria eta gero gauzka txiribituko jolasak eta parfestak. Zer iruditzen zaizue gaurko eguna? Osola, bai, hola lagunekin pasatzeko eta bikaina. Eta sukaldaria zer moduzkoak izan dira gaur? Osola, gero makarroiak, oiaskakin eta osola. Ikusten dugu gazte asko zaudetela Ibarran, ez? Bai, pila. Hori ona izango da. Hombre, denak batzea jolasteko eta. Soluzioa